ez da entzuten. Bai? Bai? Bale, egunon, nioen, guztioi. Bueno, legebiltzar ontara eta tribuna ontara aurrekontuei buruz hitz egitera igo nintzen egunean, izan zen proposamen bat aurkezteko, proposamen global bat aurkezteko, ikuspegi global bat planteatzen zuena lau instituzio, herri honen zati hontako lau instituzio nagusiei eragiten ziena. Herri agenda bat osatzea finean eta elkarrizketa marko bat, elkarrizketa espazio bat osatzea ondoren hor definitutako herri agendak izan zezan ondorio bat lau instituzio nagusietako aurrekontuen eztabaida. Zertarako inbertsio publikoaren efizientzia bilatzeko eta politika publikoen eraginkortasuna bilatzeko. Proposamen hori ez zen aintzat hartua izan, gure ustez nahiko modu zabarkeria puntu batekin ere baztertu zen, baina aurrera begira izango dugu aukera hortaz lasaiago hitz egiteko. Ondoren, pasaginen instituzio bakoitzeko aurrekontuen inguruan hitz egitera. Eta, rekorrido bat egin dugu gaur arte. Eta lezio batzuk badaude mai gainean ikuste dut aintzat hartu behar diena. Lehena, Arabak usten diguna. Gobernuak borondatea daukanean negoziazio erreal bat egiteko, demostratzen da, EH Bildu prest dagoela akordiotan egoteko baldin eta politika eraldatzaileak martxan jartzeko bada. Hori da, Arabak usten digun lezioa. Eta badago bigarren lezio bat, eta da, Gipuzkoak usten diguna. Eta da, EH Bildu ez da egongo PP alderdi popularra dagoen aurrekontu akordio baten. Eta uste dut, honek ez duela azalpen gehiago merezi. Alderdi popularrak eta EH Bildu, Ezker Independentistak eta alderdi popularra dauzkagu proiektu antagonikoak. Primera lección que deja el recorrido del debate presupuestario hasta el día de hoy. La primera lección nos la da Araba, en el sentido de constatar que cuando el gobierno tiene voluntad real de hacer una negociación real en torno a los presupuestos, se demuestra que EH Bildu tiene voluntad de llegar a acuerdos, siempre y cuando ese acuerdo sea para implementar políticas transformadoras. Segunda lección que deja el recorrido que hemos hecho hasta hoy. Guipúzcoa, EH Bildu no va a estar en un acuerdo presupuestario en el que esté el Partido Popular. Y yo creo que las razones son evidentes. Orain, ari gara negoziatzen Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu proiektua. Gehiengo osoa duen Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu proiektua. Eta bi gai, dauzkagu mai gaina. Lehena etxebizitza. Bigarrena, lanbide arteko gutxieneko soldata. Lehenari dagokionez, zein den EH Bilduren irizpide gidaria eztabaida hontan. Errealismoa. Daukagu egoera bat mai gainean. Datuek argi erakusten digute. Emergentzia egoera baten gaude. Etxebizitza larrialdia bizi dugu eta berrik izagutu ditugun datuek hala adierazten dute. Beraz, behar ditugu nahikotasunezko politika publikoak egoera hau iraultzen hasteko. Hori da gure printzipio gidaria eztabaida honetan. Eta uste dugu gobernua nahiko urrun dagoela errealismo honetatik gaurkoz. Hori batetik, bigarren, lanbide arteko gutxieneko soldatari dagokionez, uste dugu aukera baten aurrean gaudela. Aukera baten aurrean gaude, herri hontan, herri akordio baten bidez, gure ezaugarri propiotara egokituko den lanbide arteko gutxieneko soldata bat martxan jartzeko. Eta horretarako akordio politiko bat oso importantea litzateke. Herritar askori eragingo lieke burujabetza ariketa bat litzateke herri hontan, kompetentziarik izan gabe, burujabe izan gabe, halako akordio bat egitea, eta uste dugu aukera daukagula hurrengo orduetan. Beraz, faltan 48 horas. Nuestra abstención lo que quiere propiciar es la posibilidad de llegar a acuerdos fundamentales en dos temas que creemos que son muy importantes de cara a la ciudadanía. Vivienda y salario mínimo interprofesional. La voluntad política no se mide en kilogramos, sino en la ambición política para resolver los problemas de la gente. Esan da, eta ados nago, EH Bildu mugitu da eztabaida hontan. Ados nago horrekin, orain gobernuari tokatzen zaio mugitzea. Mila esker. Eskerrik asko, Txandiano jauna. Gai zerrenda agortu dugunez, osoko bilkurari amaiera ematen diot.
Bai, mesedez, bostera maile batzordea daukagu jarraian. Junta de portavoces. Gora ningo dugu, ez? Nahiago